Ongi etorri, gamerauntxira! Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntxia bosgarren denboraldiko 14. atalera, guztira 111. atalean gare, eta berriro astelen batez, bosterdietan, Gamerauntxiko Twitch kanalian. Gero, hau, asteartetan, FM bidez, naiz irratian entzuteko aukera izango duzue, eta nola ez, beste plataformatan, egongo da eskuragarri honen ostian, bai bideo eta audioan. Gamerauntxia komunitatearen berri ukitzeko, gamerauntxia.eus webgunean, sartu besterik ez daukazu eta hor egongo die gure nobedade guztiak, eta bestela Gamerauntxia bilatu Telegramen, eta han dago gure komunitate osoa. Ni Damian Dainabitia naiz, eta nirekin dare, betiko bezala, Aritz, Odriozola, eta Landeron Zueta, haupa. Haupa, azte honetan ondo, sarrera politxe, arazorik pari. Azte honetan, hobeto deskantzauta egartzen da, hola, norbere burua aurkeztu lehik, bestiak aurkeztu dira ziren, eta ondo. Oso ondo, nire ustez, nola pixkat labur geratu ginen Juan San Astian, ero bentsate, Game Awardsak danak enduz oskuen, igual albisteekin hasi bekirako, ze badauzkagu hola pilatutako batzuk. Oie, aurrera. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Aipatu dugun moduen, pasadan hastien The Game Awards sarisek edo 2024ko bideojokurik onenan hautagaitzak eduki gendu izpide moduen, baina urti ez da bukatu dino. Zorionez, enpresa handizek zein estudio txikizek urte bukaera alaitzeko denetariko estreinaldizek eta sustekoak deki esan dino. Superheroizek protagonista deki izan obra desberdinek, indie mitikoaren abentura berrize, eta gero retro estiloko birmasterizazioak, zein titulu interesgarriak eta gehiago jasoko dugu abentu honetan. Orduen hiero eitzen dugu moduen, estreinaldizen agendie hartuko dugu eskuetan eta errepasetan hasiko gara. Lehenengo jokuek azkar batien datoz, ze Pizer abenduak 3 estreneko dira. Hasiko gara alako indie berezitxu bategaz, uste dut inoz komete izin dugule erratzaioan, eta niri behintzet asko guztaren jatena. Anton Blast deitzen da, eta da, Wario Land 4 mitikoan pausoak jarraitzen da bezan, plataforma eta akzinozko abentura txikitzu bet, baina egiz izan denporatxu daragu ja beratzetik. Aspaldi Kickstarter kanpaini abiatu bien, arrakasta oso sendoa lortute. Ganera, Summit Sphere indie taldien hirugarren edo laugarren jokue da Anton Blast, eta Antonen hirugarrena, zeurretik beste genero baten hor, Breakout eta Super Mario sarran arcade estiloa beregan dute joku desberdin eukitzen bazen. Baina bengoan, esan dugunez, alako abentura oso zoro frenetiko bat ikusko dugu, plataforma deko zen da ardatz, baina puzzliek eta bestelakoak ikusko dire umore kutsu nahiko berezi bategaz. Atal estetikoa nabarmentzeko da, ze pixel art estetika oso politxera biltzen dugu, Game Boy Advanceko atal grafiko hori omenduz edo mantenduz. Eta, demoa deko probetako, nahi baduzuen, berez PC-erako eta Switch-erako estreneko da jokue, baina Steam bidez demoa probetako aukeri diko gaur egun, bizar estrenea aurretik proba bat emotekotan. Probatzen nahi duna gerozi aurretik, aukera valorazio inizial bat egiteko. Askotan ez da nagoten eta beti gana gopendagarria eroslean ikuspuntutik behintzat. Tribentzete horreko asko guztia daten, Anton Blast Deluxe deitzen da, eta hori aipatu gotena dalako Breakout eta Mario arteko naste bat. Ez teko nantziko negaz berez, baina olako partida labur oso interesgartze dekoz, azkenien zailtasun maila handikoak baina nabari da, garatzaile badakizela zertan da bizen, eta joku klasiko horreko mentzeko gogo asko dekila. Bueno, joku hori da, Eta aurrera goaz, justo pasan hastien, epatu gendun bideojoku bategaz. Abenduak 3 estreneko da Lorelei and the Laser Rise, kasu honetan PlayStation posterako eta laurako, ze urte hasik eran, martxo aldera jaso gendu zen PC-ko eta Switch-eko bertsinoak. Ez baduzu ezagutzen da Mogo Studioan puzzle abentura oso berezize,
alako iesgelan kutsuedekon hotel batetik ibilko gara, ez? Gela desberdine gainditzen eta erronka desberdinen aurrien misterizioak eta bar argitzen. Eta orokorren oso balorazio ona jaso deuz, esan leike dala lako Resident Evil eta Professor Layton bideojokuen arteko nasketa moduko bat. Oso berezize, atal estetiko aldetik, berez historizo eta mekanika aldetik, eta badin dutxu, urteko jokurik onenan hautagaitzan artien egotera iritsi bada, sosegatzi da, orduen PlayStationeko erabiltzaile horrek aukerik dabe. Bai, pixkat moztu jatzu, Lander, baina esateran indoian Lorelei and the Laser Eyes entzundala asko aurten, eta gainera jartzen dabela jendeak, bere garaian portal edo hori igual niretzat, ez? Baina errevoluzioa desela, ez? Bideojokotan aspaldi olako freskotasunik etzala ikusten bezala. Ez da gite adosaren, eukidozun aukerarik probatzeko, edo ikusitakoakin, oinarritzen zen. Zinez, bili progu dut, Progu dut, eta ez dut spoiler askori jan nahi, ze badakitze historizio oso interesgarriz euko dabela. Indago estimen uneko 25 bateko deskontuakin, ez? 17 euro eta erdi baino gutxiago balio dau. Ez da be garestia, eta gainera urteko joku izateko, ez dakit, zintzua bezala emoten dago, ez, jokuak. Azkenean, indi jatorri zeukin jez, normalien olakoak izaten zela aitortu biharra dau. Baina egiz da, azken urtiotan eukidogule olako puzzle joku oso berezizen gorakada bat, oin gitzi jaso gendun The Talos Principle B, ez da, eta lehenengoa be oso ondo omen dau. The Witness be oso ezagune da, azken finien, alako puzzle simple, baina aldibirin oso soroak, sustartute, eta nik uste Loreleik ez da bide berbera jarraitzen bez, baina bai etxe barrenitik edo bentsete eskola barrenitik atorrela, ez da. Bai, igual aipatzea estilo artistiko nahiko berezia daukala, jokatzen durako txuri beltzakin, eta ero kolore gorri edo arrosa batekin laserra pentsatzen izango gala, ez dut jolaztu, baina zea hori egiteko. Eta estilo artistiko hortatik pixa diferentziatzen da. Leheno aipatu zu The Witness, baina The Witness oso ezberdina da puzzleak eta bai bauzka, eta hor antzekotasun izan dezakete, baina The Witness oso koloretsu argia, oso polita ikusteko. Eta bere momentuekin pixkat wholesome izaleik, ez? Ez da, badare gauza, baina momentu batzuk badauzka gelditzeko eta oso inguru agradablia, ez? Bizitzeko, bezala. Bai, estetik aldetik, ez badozu joku berez ikusi, da oso antzekoa Killer 7-ena, dala aspaldi eginki berako japoniarrak estrenebien bideojoku bet, modelo aldetik eta zuri baltzagaz jokatute daulan, antzekotasun handizaikoz. Vale. Signalizek ere antzerako dauka, ez? Beltzazko jokatzen dut ero tartean gorria zertzen du. Paleta, bai. Ez da general babinekoa, inolaz ere, baina artistikoki... Bai, zeleke azkenien bebai Signalizek PlayStation bateko, ez? Ez dugu zango justo modeloak eta estetiki horren beste bere ganatzen da benik, baina bai badeko antzekotasun batzuk Resident Evil bategaz eta holan, orduen bai zeleke. Eta hurrengoagaz, abenduak zein estrenetan dan bideojoku bet, salto handiz emoten dugu generoz, guztiz aldatute, eta danontzako ezagunek dizen superheroi batzuk ikusko dugu. Marvelek bere Marvel Rivals estreniko dugu azkenik. Esango neke, aste santu honetan ezagutu dugun bideojoku dela, berez NetEase Games txinatarrak garatute. Eta, esortopeko dugu bertan, badalako eroi tiro joku bet, Overwatchen estilokoa esango dugu. 6 jokalarin taldiek jarriko duzela, bitaldi jarriko duz kontra, elkarren kontra. Eta, alako helburu edo, helmuga desberdinek proposatuz mapa anitzetan, ez? Estetikoki oso politzea, nahiko potentie, oso koloretsu bai, baina guztiate orokorrien, lako diseinu estilizatu deko zen eta bar, Marvelko superheroiena zein bilauena. Eta, bai izan bier da, Overwatchegaz antzekotasun handizeiko zela, baina kasunetan 3. pertsona aldatzen dela ikuspegiz, ezta? Orduen, azelan ez, superheroiek argi eta garbi ikusi gure dugu, zeure mugimendu darakaz eta bar, orduen, alde horretara joda be NetEasekoak. Baina orokorrien entzun duten agaitzik, hainbat alfa eta beta egon dire estrene aurretik.
nahiko iritzi honak dauz Marvel Rivals honen inguruen, orduen espero dut ondo urtetien. Hiri bentzen nahiko arakartze uste, batez be Overwatchek itzi daben utxune horren ostien, eta doakoa danez, bai albai probi berko da. PC-erako, PlayStation Posterako eta Xbox Series-etarako estreneko da Marvel Rivals hau. Bera, hoxe galdetzen joan, debaldekoa zan ze, ordainpekoa izan bazan, pixak konkorren efektu antzeko bat izan zezakeen. Ez da berdinak, ze konkor unibertso berri bat sortua zen, eta hau Marvelen unibertsoa da, así que ja tirada handiago dauka. Baina, bueno, debalde izatekoan publiko iago karri ezakizu. Gero hirugarren pertsona izateare baitare, jostarretasun eta mekanik aldetatik ez aparte, baitare monetizatzea nahi batzu eskinekin eta errezago da erostea eskin bat zeuk ikusten egongo zeana demora guztian, adibidez Overwatchen zaudena bezala, soili errepikapenean ikusten zenun zure pertsonaian eskinak, kasi, beraz. Eta bai, izan dezun zera itxura... Eta gongo dire, Eskin eta itxura desberdin pila gongo dire bai ala bai, Horlako gana bideo, justo superheroien unibertso alternatiboak eta bar jokatzen dugu bideo jokuek, horren horretarako aukera gana dekiz. Baina logikoa... Gero jokua ez da oso hola ikusten, ez? Zaten dut, animazio hortan ikusi duguna, hola, badukala, ez? Eskuzko kutsu bat, baina gero animazio irude batekin, eta gero bideo jokuan bertan ez da hola ikusten. Da gehiago, Overwatchen antz gehiago dauka, ez? Hori da. Bai, ez que ikusi ditugun irudiak, bai, horretik. Pena ze oso polita da, animazioa. Bai. Ez da nire... Diseinu ebentzet pila da gartze hosti, ilustrazioak eta bar, oso onak iruditzete zure korrien. Kendute otxokume, lobez, no? Ez zelako eselan edaben bideojokurako, beste danak oso ondo asmatu dabela iruditzeate bentzet. Bueno, bentsat alturan asmatu dabe. Justo alako jokutan bai aldabein, gero ja filmitan eta bar, hori alboratu berda. Bai, tamales bai. Eta bueno, alde batetik dekogu hauze Marvel Rivals abenduak zeizen, baina egun berien esternetan da beste, justo kasu notan ez da izango guztiz doakoa, gero etorko dena bai, baina Path of Exile bi sarbide goiztierrien jasoko dugu, azkenik, horren beste denpora itxaron ostien. Eta bueno, sarbide goiztierren egon arren, behin betiko jokuet doakoa izango da. Sarbide goiztierra ez ordie, ordainuen bierko da, zango neke 30 euro bueltan dizela PC-en, PlayStation Posten eta Xbox Seriesen. Halako esaltze dutxue pak kosmetiko moduen, eta horregaz batera, sarbide goiztierren ibiltzeko aukerie. Baina, bueno, nahiko itxura interesgartzeko, lehenengo jokuek kriston arrakasti dukiban, halako Diablon klon bat da, aksiñozko RPG oso sakon eta zain jubet. Eta kasu honetan, sarbide goiztierra ben edukipilo ategaz helduko dela moten deu, 6 heroi mota desberdin aipatzen da bez, edo klase, eta kanpainako lehen 3 kapitulutan jolasteko aukeri dugu. Gero, behin betiko bertxina aztenetan da nien, 12 heroi klase eta 7 kapitulu nagusi egongo dira. Gehi endgame edo joku amaiera osteko atal oso luzi, erakutsi da benez garatzaileek. Orduen, grafikoki ikusgarrizia benetan, emoten deu lan oso nahi da bela, edo ia bentset Diablo 4 gainditzeko gai dizen. Baina, harin hau probe nahi dozuenok, abenduak 6 honetan, sarbide goiztierra erosteko aukeri duko duzu. Ez, habilitate zuaitz kaotiko totxuena daukan jokua, eta hori, oso nitxokua, naiz eta jokalari asko euki. Ez, zen ustez, ontara jolasten da benak, egongo die zain, bigarren ertetzeko zoruan pare. Zen, ni dauzkaten lagun guztiak, estimen, jolasten da benak ontara, dauzka sartuta orduak, baina barbari da hondi bat. Baita, gero antza danez, lehenengo jokuko ekipamenduek eta abilezi pilo bat eta dolan, bigarren eraruteko aukeri egongo da, orduen, ja salto hori bermatute dago, ez? Lehenengo jokuen sartu dugu zauzen, urrengo ara jongo zara bai. Bai, irakurri nuen ez baitare, lehenengo jolazerako erazitan bazeuzkazun. Zure kutsarako edo estaxerako pestaina gehigarriek eta horiek gordeko izkitzutela, beraz, hori nahiko ondo dago. Eta 10 euro hauena jolasa debalde izan da, nik usteet benetan kapritxo aukatenak ordainduko dutela, eta ero hori, kosmetiko bezala eta saltzen maizute, ez dakit jolasa noiz ateratzen da, hori bakizu. Detaile bezala, bitartean. Path of Exile, 29 orduan pasatu leike, objektu nagusiak pasatzen,
baina guztia lortzeko, 100% lortzeko, 727 ordu batez beste pasatu beharko zinu zen. Eta Gabe, gero, za- gustatzen bajatu pentsatu zen gehiago jolastu lehiken, 727. Beretan, Ez que, da, seguru estrene hostien be hori, aipatutaz ez, 7 kapitulu gongo dizela, baina gero gusapilloa gehitzen jarraituko Gehiago, dabe, ez? espantzinoak, eta, bueno, eduki pilloa. Bai. 1.0 bertsinare dagokizunez, usteo da aipatu biela, sarbide goiztiarra 6 hilabetez mantenduko biela, baina ez da bela bermatzen bez, osea, hartuko da bela bierdaben beste denbora, eta gero kaleratuko dela. Esteko argitaratxe data finkorik momentuz. Osa que, bueno, zalantzari parik, abenduko estrenaldi handizenetako bat, eta urrengoa be parera altzen dela esan leike. Abenduan bederatzi zen, helduko da Indiana Jones and the Great Circle, hainbat bider sepatu dugunak zinezko bideojokue. Kasu honetan Machine Games eta Bethesda ibildire hau garatzen, dizela, bueno, Wolfensteinen arduradunek. Eta hori zeda gitzi gora bera, topeko dugune, alako akzinozko abentura oso eder bat, grafikoki benetan potenti dela. Baina, bueno, gero Indiana Jonesen izen da, puzzliek, esplorazioa eta barbe ikusko duguz. Hainbat eta hainbat trailer ikusi duguz momentuz, gameplay da, cinematikak eta bar. Eta, bueno, alde batetik penia da, joku zarran puzzlien kutsu hori galdu dala, egiz izan. Baina bai izan behar da, oso itxura politxedeko la bideojokuek, nahiko erakargarri izango dela batez behak zinoan salientzat. Eta, bueno, ia zelan urtetan dan, itxaronen bierko dugu benetako iritsizek eukin arte, baina epatu dugune, abenduak bederatzi, PC-erako da Xbox Series-etarako, eta gero, 2025ko udaberri zen PlayStation 5ko bertsinoa ikusko dugu. Justu Twitchetik ikusten aizatenak, aiko izate ikusten trailer bat orain dela ordu bete atera dana. Beraz, Lander ez dait ikusi duzu trailer berria. Padaz, seguro spoiler dauzla. Vale. Bueno, itxura hona dauka, nik ezago nuke, ez dakito trailera bera hola atera delako, ezago nuke puntu bat aurreko trailerretik ikusi denunetik grafikoki behera indula, baina bueno. Bai, Ez dakite, oso memorizain nahi zitzeiten, eta ez daukat oso berri aurreko trailerra, alare oso ondo ikusten da jolaz bada. Beraz, historia ona aldin badauka, bueno, jolaz oso disfrutable izango da. Bai, epatu behar da hori, ez da lehenengo pertsonan jolastuko dugule, jokuen gehiengoan behintzet. Eta gero, ekintza edo momentu batxetarako 3. pertsonara aldatuko dela, zelan ez, indi erakutsitze. Hori da. Abenduak bederatzi. 70 euroetan irtetzen da, kontutan duke. Bai. Broma gutxi. Broma gutxi horregaz, bai. Eta gero, ja, apurka-apurke joku txikizek zein handizek 70 euroetan ikusten gabiz, Justo zerrenda honetatik, abenduko argitalpenetatik kanpo itxi dute Fairy Tail B, nire iritziz ez da laulako joku super desiratu euko du bere publikoa, ez da, baina ez da handizinen artik kokatzen, eta hori zebe 70 euroetan estreneko da. Osake bai. Baina, bueno, abenduak bederatziko jokuek itxitxe, abenduak 10 goaz, ze egun bet berandua mitikoena jasoko dugu, Legacy of Kain, Soul River, 1 eta 2 remasterizatute helduko dira, Aspirren eskutik, plataforma nagusi guztietarako, PC-en, PlayStation, Xbox eta Switch kontsolatan ikusko dugu. Eta, aipatute dukogune Soul River 1 eta 2, remasterizatute, modeloak, argiztapenak, kontrolak eta bar hobetute. Nahiko lan politzia indabela moten dugu, bentsa trailerrak ikusitze. Orduen, oso joku mitikoak, aventuriak zinoa, alako Zelda ikutu bet dekila be esan behar da. Historizo oso potentiagaz, hasi que nik uste dut, badala garaize honek berpisteko, zebintzete saga mitikoa da, eta ja alboratute geratu dire. Bai, berriro pasatzeko aukera ezin hobea. Benetan, oso gustoko zen uzuk, ez, Damian? Bai, nik bere garaian, bai, niretzat ez dakit, zeukan gauza asko, gerora ikusi ditugunak, joko gehienetan, ez tozku oin ez berririk erakutsiko, bere garaian basan potentia, eta gero historia eta narratiba aldetik be txukuna dela uste dut. Batez be garairako, ez da? PlayStation bateko, garai hartan, alako historizo sakonak eta ondino eskenduzela horren bestetan topetan, Soul Riverrenak oso nahi. Bai. Galdera bat,
grafikoki ikusi dugu bastanteko berrikuntza egin diotela jolasai. Mekanikoki zer egin diote bakizu? Esan ze igual geratzen da jolasa mekanikoki oso zaharkitua ez nuke. Zaharkitua, bai, izan lehike. Neiko ortopedikoa zen, bere gara. Ja, eski horregatik. Batez be ordenagailuetan, batez be. Ez ikusieten pixa mugimenduan eta bedurra hori mandit. Garai bateko mugimendu eta hori pixa zaharra geratu dian eta gaur egun haien pixa gorra inote dizaiko olako bat egin. Esango neke kontrolak bai egongo dizela eraberri itxute, klaro, azkenien mando modernotarako euskartze dagoengo eta barrez, baina, ointxe motu ez nau seguru, baina esango neke bai aipatu bizela alako ezaugarri edo kontrol barrizek eta barra. Bale. Oso kerespana behintzet. Eta, bueno, ja beti amaitzeko eskara oso horron joango, ze abenduak amarrien beste, indie joku txiki, baina interesgarri bete etxen dazku. Power Rangerran, bideo joku barriz izango zena, Mighty Morphin Power Rangers, Rita's Rewind deitzen da. Eta, esan behar da, beat em up generoan barruen oso mitika dizela, Ninja Dortokak, beste hainbat saga, Streets of Rage eta lakoak, horren danan berpizkundi ikusi zen dugu, baina Power Rangerrak falta ziren, eta Digital Eclipsen eskutik helduko dazku bideo joku barriz izango zena. Oso mekanika arkade eta klasikoak ikusko dugu, bost jokalarintzako beat em up koloritxu izango da. Baina bai epatu behar da, gero bestelako berezitasun batzuk begongo dizela. Zordan edo Megazordan ganien igonda, honek Power Rangerran robot mitikoak. Halako akzinozko edo tiroketak estena batzuk ikusko dugu. Gero bestelako mekanika batzuk behagiride, holako lekuen arabera tiroketak eta halako gauzek, motor gaineko estenak bai ageri dire bidizoan eta bar. Eta orokorren emoten dugu igual, beat em upak nahiko errepikakorrak izin arren, justo Power Rangeran joku honek oso itxuruena daikola, genero edo mekanika anitz bere ganatuko dauzela. Osake gogo asko probetako eta ieslen urtean dan. Hauze be, plataforma nagusi danatarako, PC-erako eta kontsola danatarako ikusko dugu. Oso 80 hamarkadako jokoa eta jokoan oinarritzen den telesaiare bai, ez? Bai. Hane hori, esan behar da, Power Ranger lehenengo denboraldiko eroizek eta txarrak agertuko dizela, nik uste dute gaitatuna orokorrien, orduen horregaz jarretziko dugu. Power Ranger berdie desbloquei berko da eta beraz jolazten ebili. Negua normalean ez da irtera handirik egoten, kasu honetan ikusitugu batzu bat zaudela, potente izalezkena bat zeurazki potenteena Indiana Jones izan daiteke. Baina, jolaz, ez dago beste batzutan egon izan da bombazo handirik, baina, Indiana Jonesek aberrondo funtzionatzen du. Igual, bombazorik handizena Marvelena izango zen, orokorrien, nik uste dute, jente asko ondortutan bada behintzet, jente asko erakorko dabela orokorrien. Hori bai, ez gaina debaldeko izan da. Karo, horra etxe bat ez, ezke beti nahi superheroianak ez zaizki gustatzen, baina gero akoratzen ez jende aski gustatzen zaiola eta beti azten zaizki, baina bai, arrazoi duzu hor. Azken finean, hori urte amaierako kanpainarako beti egoten gara iraietik, iraie urrize eta azaroa izaten da, kanpaina betarako presetako, eta abendue askotan, egoten da igual hardware aldetik edo bestelako atatik estrenaldiren bat edo beste, oingoan ez da kasu, PlayStation 5 jaso dugu, proba. Baina, nik uste ez dela hilabete motxabez, goza neko politxe dauz eta ikusko dugu jaslan, beste susteko bat edo beste agartzen da, bai. Hori da, eta batez be lehen esan dozuna, Lander, ikustia kritikak zela doia zen, batzungan, batez bestiena probatu, ez? Interesantia izango da ikusteko. Bueno, pasatzen ga beste albiste batera, ez? Sony kontsola eramangarri berria prestatzen dabil, eta, Bloomberg agerkariak esan dago hori, eta PlayStation 5-aren jokuak mugitzeko gaidan gailu eramangarri bat aipatzen dabe, Takashi Mochizuki kasetariaren iturriek. Azkenean gogoratu, iguala, ez? Sonyin, zela zeukan izena honek?
Sonine aparatuak hain jatela etortzen. Portala, PlayStation Portal, dugu Hori da. PlayStation Portal streaming gailu hori, ez? Arrakasta auki da gainera, guk esaten ginela, hori etxean ibiltzeko edo, baina itxura danez, telebista libre lagatzia eta edozen lekutan ibili alizatea, naiz eta etxean egon bihar izan, ez? Erabiltzeko, ondo funtzionatu dau. Hala eta be, epatuko dugu zabarritxuek horren inguruen bai, Hori da. Hala eta be, esaten dabe, ez? Urrin geratzen dela, Xboxekoak esan zeren bezala, ez? Urteak itxaron beharko ditugu, kontsola hau ikusteko, eta nola ez, Sony Interactive Entertainmentek erosen momentutan esan leike ez da bela merezi, edo berandu dala, edo izan leikena, baina, bueno, itxura danez, hortzen mobitzen dabil. Eta badirudi, hori, portalena izan dela, klabea, ez? Erabaki hau hartzeko. Bloombergetik PlayStationekin harremanetan jartzen saiatu die, baina gaian inguruan galdetzerakoan, ez da be ezer erantzun. Orduan, filtrazio bat, izango da. PlayStation Portal alde batera utzitza, 2011 urtean PS Vita izan zen azkenengo Sonyren eramangarria, eta niko, hau pixkat zueko beto ezagutuko duzu, zen kontsola eramangarrietan uste, eta azkenengoa erabilin ebana Game Boy izan zala, berez baldin banago. Baina oso potentia omen zan, ez? Eta kristana mobitza ezeban eta, baina etzeban euki espero zan arrakazta. Eta bere zan PSP-ren oinordeko bat, ez? Incluso forman eta pixkat, okeres baldin banago, bentsat buruan daukatena gaitik. Eta, egia da, PSP izan zala, kristonetako kontsola saldua, nire inguruan eukin itxuan, lagun asko PSP-arekin, eta en cambio, PS Vita, ez dute asko ikusi. Nik izan honek, pertsona bakar bat ezagutxe dutela, euki dagoena PS Vita, eta PSP kontrara jente pilo bateko, Nik inorrez ezautzen PS Vita. PSP-an eukere izan nun. Hori da. Hori da, nik nire esku artean beukidot PSP bat, baina PS Vita bat, keba. Eta, Sonytik aurrera egitea erabakitzen badabe, kontsola eraman gerra berriro piztuko da, esaten gingana. PlayStationeko Nintendo aurka egitea nahi dabe, eta merkatu berian sartu. Orduan, Phil Spencerrek esan zeban bezala, Xbox dabil prestatzen gai eraman garria, oine PlayStation azten baldin bada, Switcha badaukagu hor, eta bestela ikusten dugu PC-ko merkatua zela dagoen, gure Steam Deck eta beste, Asus eta Lenovo eta honedana da biztopera, emoten daue gerra berria hasi dela, kontsolen gerran, eta tope da bilela. Pentsatzen dut, azkenean, kontsumitzaileantzat printzipioz hori ez da zetan txarra izan, baina ikusin biako dugu. Bien bitartean, PlayStation Portal eskuko gaioa, landerrik esatezaban bezala, ikusiko gingala horrerago, askoz interesgarriagoa bilakatu dago Sonic argitoretako azkenengo eguneraketekin. Zergatik? Behitxu, berez kontu da, PlayStation Plus arpidetza zerbitzuen eskantzen dizen bideojokuek streaming bidez jokatzeko aukeri eskantzen dabela, ez? Kontu da, oin urte bete merkaturatu bien PS Portal honek, erabileri oso mugatute euki dabela. Osa, ez da gai bideojokuek bere kabuz mugitzeko, untxe bez, beta, adabaki berri honegaz bez, baina azken finean bergendun esan, hori PlayStation posta etxiendeko gune lotu biergendun portalera, eta hori martxan eukin je, bertan mugitzen ziren jokuek, horren streaminga itxesan, irudizena, kontrolana, soinuena eta bar. Azken finean, aririk bako pantalla bat zan aldugu, ez da? Berruen da piku, iruren ez da izan bagarizu da ben, horretara esaltzen zana. Eta orduan hau, ze izango esan, Lander, esaten dut? Hau, oin bebai, jolasteko PlayStation Pluseko bideojokutara zeiten dago, streaming zuzenian zerbitzarien kontra, edo zuzenian zure kontsolan kontra? Zerbitzarizetetik hori da aldaketi azken finien, ez? Lortzen da bena da... Lainoko joko. Liberatzea zure txeko PlayStation, ez? Jolastu leke PlayStationean pertsona batek, zuke PlayStation Plusetik pentsatzen dut streaming bidez, eta gero, ez? Bi pertsona batera, ez? Oinarteko modu. Hori da, azken finien bebai kentzen dutzu bi herrizin da PlayStation posta ukitzeko, ez? Oinartien, bai ala bai oki berrizin portala erabiltzeko, onja ez? PlayStation Plus arpidetza hori ukin je, lainotik jolasteko aukeri ukusen duen. Bera, hoxe galdetzen ikuan.
PlayStation bosta beharrezkoa zen, edo ez? Kurioso izangoa, ber nola funtzionatzen duen. Eta batipat, Eta gero, itxoitean nahi ikustea, jendea ez ezaten duen, lainoko jokatzen modu hori zemoz di joan. Ze, aintzinean ikusi izan ditugu zenbait batzuk ondo funtzionatzen dutela, más o menos, baina beste batzuk ezain ondo. Eta gero, 300 euroko gazteoa egin. Gero agien ondo funtzionatzuko ez duna. Ez que, claro, zuk esaten dozu dez, baina da, jendeak nahi da bena jolastia, ez dakit, Demon Souls remake eta esklusiboak hasieratik eta nahi dozuna jo, baina 300 euro di, Yeah. Ez dakit, Untxekusio badazpa, horri 300 botatezela, 220 dire berez, baina bai. 220, bueno, hobeto txu hau. Ez, zenbat eta gutxi hau, osea, zentzu gehiago eukileike independienteki erostiak. Olako gauzetarako, ez? Gero PlayStation Plus behar espidetza pagatu, baina, bueno, joku katalogo handia baldin badago. Ez? Streaming bidez jokatzeko. Eta ondo baldin badoia, igual funtzionatzen dago. Bai, momentuz aipatzen da bez, 120 joku ongo dizela katalogoan, ze berez, eguneraketa hau betan estrenea ondino, ez da aldu behin betiko bertsio batera, orduan suposatzen dugu, pizkanaka joku gehitzen joango dizela, baina momentuzteko guzena dire, PlayStationeko esklusibo handizek izango zirenak. Monster Hunter Rise aipatzen da adibidez, Ghost of Tsushima, Spider-Man bisek, hainbat joku dauz hor nahiko interesgarritzuek, batez be, PlayStationik espadeko zu, edo espadozu eukinoen artien. Vale. Nik uste klabea izango gala hori izan detena. Latentzia aldetik eta irudia eta ondo jutea. Hori ondo jute da, oso ondo funtzionatu zaken gauzat izalezke. Baina... Jugada potentea, Bai. Bai, eta pena bat azikera batetik ez egon izin daukera hau, egiz esan. Osa, ja, azpiegiturie streamingena preste egon da Sonicon aldetik. Oin urte pilo batetik PlayStation Now eta lakoak ukuduguz. PC-en jolasteko aukeri egon da, de hecho. PlayStationeko jokuetan ondino heldu aurretik, fizikoki edo natiboki izan nahiot. Eta harritzeko da, segaitzik ez da benein hau azikera batetik. Azkenien, aldotu lertu streamingerako kontsola eramangarri bet edo gailu bet estrenetie, baina mona aukera honek azikera batetik, zer ez dela zertan garatzen da. Suerte euki dabe eta arrakasta pila euki du, bale? Baina oin askoz gizau interesetan dute lehen baino. Zentzu gehiago hartzen dago. Bai. Bai, eta gero, hauenek izenik, baina ipintzen da benez, PlayStation kontsoletan, zein ordenagaioetan, bueno, batez be, ordenagaioena ez, erabili zitxekela streaming bidez jolastia PS4ko jokuetara, PC-an. Bai, ni espaldi bintzen, lehenengo Spider-Manen PC-en adibidez. Beitu. Eta kasu honetan PS4 edo PS3 ezingo da jokatu. Portalekin, bakarrik PlayStation 5ko jokuetarako da. Eta gainera batzuk, 120 titulo horrek esan dozunak. Hori da. Peni hori bai adibidez, azkenien orkeston katalogeko zu, 4ko eta 3ko jokuekaz, orduen horrek kanpoan izte, espero dut, ja behin betiko bertsio datorrenien eguneraketa honena, horretan argitzen joti bai. Bai, itzuliz lehenengo albistera, PlayStation zei dela, kontsola eramangarri egiten nahi dela. Bueno, aurreko irratzea, no, endala bi komentatu genuen Xbox, Microsoft berdin egiten nahi dela Xbox-erako. Nik uste konturatu diala, bai PlayStation da Xbox, ari diala merkatu baten konpetitzen, baina hor da hola, kontsola eramangarriena merkatu oso handia dela, eta itzen genuen hori, buruzen ez goratzen zifra lander, baina zenba milioi Switch zian salduta, Da, pero eta 6 ziren, ez da, milioi, zagoneta. Claro, merkatu hori bastante handian utzi diote, Nintendori bakarrik utzi dute, eta nahi duen, ez dauka kompetentziarik Nintendokor, hortaz, claro, nahiko dute merkatu horren pastelaren zati bat ere jatea. Ez dute planteatuko Nintendorei gain edo aurre hartzea, ze hori oso zaila ikusten dut, kasi miliarro bat, baina gutxienez zati bat kentzea. Tero Damianek komentatu duna ez, adibidez zea izan ote daiteken. Erabiltzaientzat albiste ona izan ote daiteken. Nik uste baietz. Horrek aldo egin zaitu, Aritz? Ez izan dezuna, kompetentzia itea PlayStation da Xboxena onda izan daitekela erabiltzaientzat.
Nik uste ze azken finean horrek eraingo diolako Nintendori adibidez prezioekin kompetitibo izatea. Ze orain momentuan Nintendo askotan jolasak eukitzeitu urtea pasata oraindik 60 euron. Eta nik uste hori praktika hori ez dela bat egokia. Hori ez da aldatuko uste nik, orokorrien. Azken finean Nintendok esan daeko, bere jokuen prezio hori ez da bela debalue gure momentu baten bez, eta horregaitzik ez da bela berapenik, ez ezer eskaintzen normalien. Horo nik uste hori eran dabe beti mantenduko da bela, baina hardware aldetik igual bai ikusko dugu, kontsolan prezio aldetik, hori bai. Gehiago edo berapen handiz hauek, ez dakitz. Gutxenez era batera afektatuko jo Nintendoi, zatet, zai ikusten dut Nintendo daun pedestal hortara iristea, baina gutxenez prezio pixea gehiago egitea. Bai, eta nik uste gane oso interesgarria dela, hori aipatzen dela, berez PlayStation 5 eramangarri beti izango zala. Orduen, klaro, nik suposatzeot berez, erositzen deko zuzen PlayStation 5-eko jokuek, batez beti digitalki, igual fizikoak be modu batera erutik aukeri gongo zan. Baina horre danak ez irela barriro erosi bierko, eramangarri honetan erabila izeteko. Orduen, hori dana super interesgarri zeda orokorrien. Eta arkoan komentatu genuen, Xboxenan, aspaldi Switch bia izan laizkela PS4 Pro edo Xbox One-an potentziaen beteko izan zitekela. PlayStationen orain esaten dugu, PlayStation eramangarri honena izan laizkela PS5 batenen beteko potentzia, Xboxen are potente izango dela espero da. Baina, aurreko baten Telegram taldera bihartzen nun, ez? Orain telefono mugikor baten ezagoratzen zein zen. Mugikorraino gehiago zen, mugikorreko prozesailu bat aurkeztu zutena, GPU-are integratu daukana, eta Cyberpunk ari izan mugitzen. Osea, esan portableak ja ideala puntu batera iristen, oso potentea dianak, eta ez daudenak hain urruti konsola, mai gaineko konsola batetik. Beraz, kontuan hartzeko da, osea, teknologiak olako salto handi bat eman duenean, atento egon bertzeaz, teknologia horrek ekarri daiteken olatu hori aprobetxatzeko. Eta ematen du, etorri daitekela hori. Bai, batez be hardware ez, mai gaineko edo kontsolan eta aldetik, prezizioa batez be gorantzen dabe, igual horren beste jauzi egon barik, eta kontrara pasa ez, gai eramangarri zen munduen, mantendu indire, eta kontrara askoz potentia bedire lehen baino behintzet. Horren hor erdi harrapen jotxiela esan lehike, eta zutin esun, gaur egungo gaiura emangarri asko, ez dire heltzen, inundik inora bez mai gaineko gaiuen potentziera, baina muga tekniko askogaz joku berberak mugitzeko gai dire. Switchedeko hor, The Witcher 3 ibilda mugitzen, Doom Eternal eta beste, ja joku zarra dire, ez dire horren ikusgarrizek gaur egun, baina inok espan espero Switch horren mugitzeko gai izango zanik, eta hor gauz. Bai. Usteet Xboxak ere zerbait aurkeztu dula, ez, Damian? Antzekoa? Bueno, bai, Xbox bai antzeko bidetik doia eta streaming bidezko jokuen zerbitzua hobetu dabe. Eta, Xbox Game Pass Ultimate zerbitzuko azpideunek norbere liburutekiko jokuetan streaming bidez jokaleikie cloud gaming beta-arekin. Orduan, mugikorretan, tabletetan edo telebistetan erabili leike. Etorkizunean, Xbox konsoletan zein Windowseko Xbox aplikazioan be jolasteko aukera egongo da, eta bengoz, 50 tituluko zerrenda bat dago. Erositxa baditugu, Metro Exodus, The Witcher 3, edo Dragon Quest 3 HD bide remake adibidez, jolastu leizke, eta aurretik odei bidezko zerbitzua baseuan, baina Game Pass Ultimateko joko ziatzetara mugituta. Eta, honen nobedadia berez izango litzateke jokuen kontu hau, ze ni badokat hori laguna jolaste zebena adibidez series, zela da, bestia, series X, series S-etan, joko potentiagoetara, baina cloud gaminga erabilita. Bai, gauza, hasikeran irakurri nabanien, eta jenti ospatzen ebi izan eta bar, baina egiz izan nahiko mugimendu arraroa da ze. Egin da bena da, oinartien egon da zerbitxo dana, esan dugunez, cloud gaming egaz. Xbox Game Pass Ultimateen egote ziren hainbat jokuten laino bidez jolasteko aukeri egote zan. Baina egin da bena da, katalogo horretik kanpo hainbat joku gehitzu beste modu batera.
guk erositxe badeko guz, pero tamar titulu honek, Xbox Game Pass Ultimate eukin jalan dabe, sarpidetza hori derrigorrez behar dugu bai ala bai, bain joku honek, berez Game Passien katalogotik kanpo dauzen joku honek, streaming bidez jolasteko aukeri edekogu. Orduan, a ber, ospatzeko gala alde batetik, baina lasai batien alko bizela gehitxu joku honek Game Passien, eta bardin egon ginela, Bai. Ni pasa, antzina probatu izan dut Xboxen lainokoa, ordenagailutik probatu izan dut, eta ez du baina ondo funtzionatzen. Hau da, hor ikusitu, Twitchen ikusten naizetenak, iruditan ikusitugu zenbait jolaz, adidez Baldur's Gate baterako edo lako jolaz pixka lentoa dianak, eta ez desuna zea ondo ibili zaitezke, eta esperientzia golan txarra ez da, desde luego Cyberpunk baterako eta edo adiz niko gogoratzen ezporatu nula Forza Motorsport eta ondo ez dijo. Osea, input laga bastante, ni bentsa bastante naritzet, oitutare banago minimoa izatera ordenagailuan ibiltzetik. Jende batek hori onargarri erutu dezake? Bai, igual, bai, ez dakit. Bai, desde luego Sekiro edo Elden Ring baten ezin jolastu. Ez zerela jolastu alako zerbitzu baten input lag edo hori ukin ez. Hori da. Baina, bueno, a ber, nik uste eta hor garbi ikusten dala, ez? Zerbait izan bazan oso ondo funtzionatzen duna, exitu handia izango zuen. Baina oraindik olako cloudetik inok ez du boom bat izan. Horrek izan nahi du, zerbait badagoela oraindik jendea ez duna konbentzitzen. Beraz. Ja, baina igual Xboxen etorkizune hor dau, kontsola handizek itxi, fizikoki mugitxiri itxi, eta horren ordez, eramangarri horregaz, edo beste hainbat gaiogaz, igual telebiztatako aplikazioakaz, eta bar, ikusten dugu moduen. Igual horretara bideratu ja euren aleginek. Gehiago zerbitzu bat eskaini, ez? Arazua dauzka, bai, horrek, Konexio barik ezin jolastu izatiak, eta jokuak ez izatia zuriak, hori ja bizi dugun gauza bada. Orokorrean ez dugu asko igartzen, baina momentu puntual batzetan minen leike. Eta bai goia, modelo horretara goia, baina jode. Ez dakit, bidean zenba galduko dugun. Bueno, zer utzi zaizue aldatzen badeu hurrengo albestera? Aurrera. Hau potolu da. Bai, beira, hurrengo albestea PlayStationekin jarraitzen deu, baino ez da hasiera baten asko gustatzen zaigun albistea, aitzinetik ja bazauden hainbat zurrumurru PlayStation interesatuta gonote ziteken, From Software argitaletxean inguruan, bakizute Dark Souls, Elden Ring, Sekiro eta bestean beste. Eta, ja pixkat zurrumurrak pixkat fuerteagoa dira, From Software da Kadokawa Corporation enpresa handiagoa baten parte da. Eta, Kadokawa Corporationek onartu du, negoziaketan dabilela Sonyk berau erosteko. Hortaz, Reuters agerkariak aurretu zuen albistea, baina, gero Kadokawak esan den zela Sonyren eskaintza jaso zuela onartu zuen. Askotan gainera, ez dakite, Kadokawan kasua da, baina burtsan baldima zaude kotizatzen nahi bazea zure enpresa horrelako gauza bat onartu behar izaten dezu, legeak obligatzen dizu, hortaz ez dakit kasu horregatik izangoa, baina izalaizke. Aurrera egiten badu negoziaketak, iragarpena aste gutxi batzuk barru entzungo genuke, ofizialki. Pentsatze Sonyk ez du oraindik ofizialki egin, baina egin beharko lukela. Esan eta bezala urtea damazka eta atzetik, beti izan da, jolaz gehiago ere badauzka, Kadokawa, baina nik uste Elden Ring eta Dark Souls eta azken urtetan hartzen nahi den indarrakin, karamelo oso goxoa dela Sony nahiko nukela hartu, eta Xboxi kolpe handia eman aldio zaiokena. Baina, claro, ikusi beharko da, euneko erosten duen edo ez, eskaintza erabatekoa da, euneko-eunekoa, geizkiz bana Hollander, jada bada Sony Kadokawanen parte baten jabea, edo geizkiz bana? Bai, akzioan 2 erositxedeko Sonyk aspaldizik ja. Ez di asko, baina, hasiera bat.
Karo, esan duten bezala, Elden Ring edo Dark Souls bezalako frankizia daude tartean, ze From Software bere ganatuko bai luke, eta hori estudio bastante potentea da, azken urtea behitzerik besterik ez dago. Eta honek, milioika bideojoko salmenta dira, irabazia dira, posible da urrengo Soulsa From Softwarena gian esklusibitatean jartzea PlayStationerako. Eta pixat honek, ni behintzat arduratu iten hau. Ez dakizuek, baina arduratzen hau, ze Bloodborne bat bezala gertatu daitekelako, PlayStationen magargetera eta PC eta Xboxen ezin ibili. Eta Switch. Eta gero txarrago, ez? Igual esatia, zure IP-a ondo funtzionatzen dau, eta igual pixkat esormen erako askatasuna mugatzia, ez? Esatia, zuek egiten dozu Elden Ring oso ondo, egin Elden Ring 2, eta gero Elden Ring 3. Eta esatia, Miyazaki esaten badau, nik ez nahi egitea Elden Ring, oin edo beste zerbait egitea. Ez que, de hecho, Miyazaki esan zuen, Elden Ring hasiera eta ukara ezan dala, ez dela pila egongo. Soulsakin ezan zuen bezala, Dark Soulsak ja amaitu dira. Oin igual PlayStationek esaten dut From ez, oin inbia dozue. Oro, mini daukatipe hau erosita eta egin nengo dugu. Ze badakigu salduko dugula izena gaiti bakarrik asko. Hori da. Olako mobidak, emoten dozten nahi bildur pila bat. Bai, oin artean ikusten da, oso ondo funtzione da bela, Miyazaki askatasun hori uki da bela mile gauza probetako, kadako hauen azpizen. Ze bai, gero, bat nahiko izen da Dark Soulsen eta Elden Ringen argitaletxie, baina ikusten da fedie dauela edo, ez da, Sekiroen kasuen Activision zan argitaletxie, gero Demon Souls eta Bloodborne PlayStation egaz, batera elkarlanien argitaratu bizan. Bueno, Europan Demon Souls originala Atlusek botaban, hori bai. Orain bat enpresa gaz egon da ja urte luzez elkarlan hori, baina ikusten izen da Fromek baskatasun hori bai uki dabela, bere jokuk etxerakoan. Eta niri bilurre bai emote dozte, PlayStationek edo zizkero, mugak edo oztopoak egoteko. Bai. Bueno, asko aigaitzeiten From Softwarean jolazatik, baina badia estudio gehiago, adibidez, Spike Chunsoft, Dangan Rompa, jolazau japonesa pila kostatzen ezki dezatea. Edo Zero Escape jokoen ardura honak ere, zen Gotcha Games RPG Maker editorean egileak ere eskuratuko lituzke PlayStationek. Hortaz, igual hauek ez dira From Softwareren jolaza bezalako handiak, baina beraien publikoa dukate, eta hauei ere gertatu izaioke berdina, PlayStationen mugatzea aspektu kreatiboa, ez dena inoiz ona, edo esklusibo totalaik egitea Sonyren plataformera, hori ez dena erabiltzaileen ikuspuntutik egokiena. Eta okeres baldin banago, kadokaua dauzkabe bai manga eta animeak eta olako movida pila bat. Usa pila, bai. Dalako konglomerau erraldoi bet, mile gauza gaza detartien, eta, karo, Sonic behor esku esartungo dugu. Bai, eta bai, pixka bildurrak izan da, ez? Sormenan oinarritutako horren beste arrama dauzkan enpresa batian, Sony bezalako monstruo bat, ez? Azkenean monstruak motelak die, gelduak die, eta nahi dabe, ez? Etekinak berreskuratzea, inbertsioak, eta nahi bildurra moten dut. Egia da, ez doztala afektatuko, ez? Adibidez, Fromena bezala, entzate zuzenian, baina, bueno, kontutan eukitzeko, Kaua ze erraldoi begai dan. Bai. Esan behar bai hori, da horren erraldoie oso garaztiza dela bai. Ez dakizen bat milioi edo bilioi ziren, baina Bungie erostie, baina garestiza urtengo jakon PlayStation, Sonyri orokorrien. Orduen, ikusko da osorik erosteko asmoa dekien, edo ez, klaro. Sakontu esan, azikera baten emoten dugu PlayStationek erosi gure bala, bakarrik, From edo bideojokuen alorra, eta baina kadokauak ez etxitino. Osa, bera prest dauela Sonic bere ganatzeko, fusin hori egoteko, baina osorik emon behar dela, unuko egunien. Orduen, klaro, oso garesti urtean da, ikusko da, zer inoen. Ikusi beharko da, eta, aigera zaten albiste txarra dela Sonic, inok ez dezan gaizki pentsatu, Xboxek egin bazuna mugimendu hau berdina esango benun, eta Nintendo egin bazun berdina esango benun. Osea, arazoa da konglomeratu handi bat egartzea, olako estudioak, eta ikusi dugunagaz, ez? Hori da. Aintzinean ikusi ditugu olako estudioak handia gartze dituzte, Xboxen kasuan orain dela gutxi aipatzen nun estudian izenan ez kobratzen, baina zegin zutena, Hi-Fi Rush entzutena, jolaz bat, bere inean exitua izuntzuna, eta pum, itxi intzuna. Hortaz,
eske beti olako beldurrak egon daitezke, eta From Zuma Software gente kaleratu, bai, Hori da. osea, hori esaten genuen, ez? Xboxek Bethesda eta Activision Blizzard eta bar erosi da bezenetik, zenbat mile langile kaleratu da, bez? Ba, azken olakoak berregiturak eta kontuekaz eta alakoak egongo dira, bai. Eta ero From Software azken urteetan egia da, eta ditu jolas guztiak ez zitua di, ala, baino ez du zerrek aseguratzen, bihar estropozu ezin dezakelain, eta jolas bat atera ez dana oinona. Eta igual Sonic horrelako bat ikusi da, egia da zaila da, From Software olako bat egitea, baina oraindik gehiago estudio txikiek aipatu ditugu nahi. Esatea, bueno, aurten ez dezu egin zea ona, joko ona, pues estudioa itxiten dugu eta danok kalera. Hortaz, pixat, nahi bintzat ez zai gustatzen, bide joko munduan gertatzen nahi daun hau guztia, danak imperio handitara dijustela. Osea, Bai. existitzen Eta dira. gaur egun paseleikela, kadokagoa enpresa arraldoi bat dela, eta gauza, egoera antzeko baten egon aldizela. Baina ondino, enpresa handitza baten atzien, bilurrak izateko sortu. Hoi da. Bueno, ikusiko deu urrengo asteetan, nik pentsatzet 2008 ja zerbait jakingo deula, eta Landerrek esan duen zela, diru oso asko da, eta Sonic oso ondo pentsatu beharko du gastu hori inaurretik. Bueno, andori ditzen batzuen igual, albiste posgarez hau batzutera pasiko gara azkar batien, irratsaia amaitzeko. Ze pasadan hastien estren esan eta gure telerrantaldien behintzat sekulako arrakasti eukitzen da bile Euskal Bideojokuet aurkeztu behar dugu. Julen Irasoki, Ibai Aizpurua eta Mikel Dale Euskal sortzaileek Mustro kaleratu dabe Android plataformatan. Dalako puzzle joku frenetiko oso itxuroso bat, doakoa, Play Store saltokizen topeko duguna. Eta, bueno, ezagutzen baduzan, Threes edo 2048 joku klasikoan egitura edo ideia bardine proposatzen dugu. Orduan, ibilko garena da, alako ukipien pantai aprobetxeta, monstro batzuk errenkada berien kokatzie eta norabide berien irristatuz, ez? Hori da porrot helburu, lan esan da igual ez da oso ondo ulertzen, baina behin jolasten azte zarenien segiduen ulertzen da. Eta, bueno, partida laburrek oso frenetikoak esan dugu moduen, gelditzu barik ibiltzekoak proposatzen deuz. Ibai Aizpuruan, Somorro Studion, ohiko plastilina estilo hori manten dute, ez? Ikusko dugu zen monstruoak hainbat keinu etxe dutzi ez, pop kulturako monstruo esaki desberdineri eta bar, oso itxura politxedeko, eta esan dutena, Telegram taldien partekatu bienetik, ikaragarrizko arrakasti eukin deu, jenti oso gantzeta dabil, marka honenak lortzen, taula desberdinetan bukaeraraino iristen, eta nik esango neke, bai probetako dala, ganea zelan ez, euskeraz jaso dugu, naiz eta testu gitxidekon gure hizkuntzan probeleike, eta aipatu dugun momentuz Androiderako estrene dela, baina Julen Irasoki garatzaileek, aipatu dugu, ezta? Horren beste iPhone erabiltzaile egon da, igual iOS-erako bertsinoa egongo dela etorkizun batien. Pozgarria. Eta nera, jakinda jolasan ideia nondi datorren, ez, Lander? Bai, asko poste dozte esatiek, berez, Euskal Game Jametik jaizotako elkarlana dela, justo Somorro Studio eta Irasoki, eurretik, aldez aurretik ezagutze ziren, bai. Baina Mikel Dale soinu gilegaz, Game Jamien, ezagutu ziren elkar, eta ordutik ona, besteen bat elkarlan egin izen da bez. Orduan benetan posteko ez, guk atolatutoko kimen batetik alako joku bet jaizo izena, eta ganera olako arrakasti egin je. Asko posten gaitu, Game Jamak azteukera baterako jolasa egiteko eta aktibitate bezala oso interesgarria dan azkain, balio dula horrelakoak, ez? Jendea zautu eta jolasak ateratzeko, eta gainera, mustro bezala arrakasta izate mazu, gu belarrekin txaloak ematen nahi. Hori da. Bai, hori bai, kistonetako lana, politxa, entretenegarria, eta norbaitek txatean esaten den bezala, Mustro bertxinoan, metroan jolasten zabitzanean, onduan daukasunak ez dau pentsatuko kriston matematikoa sala. Zer lehen, beste jokuak gogoratu zenbakiekin egite zebala hau. Baina, baita da agradabliagoa jolasteko, ez? Ze zube jolasten zarenean, pentsatzea matematika egiten zarela, igual ez da... Jende asko atzera botatzen du horrek. Bai, beste euskal joku batera paseko gara, ondo iruditzen badatxu,
Ja ipatu izan dugune irratsaioan, baina oin bertsio fisikoa jaso dabela, ez dela oso ohikoa izaten Euskal Herriko estudizan artien. Evil Nun, The Broken Mask, dala Keplerians talde irundarran lehenengo bideojoku, mai gaineko kontsolatarako da PC-erako lehenengo bideojoku handiz izango dugu. Fisikoki estrene da, PlayStation 5 eta Nintendo Switch kontsolatan, PC-erako eta Xbox-erako digitalki erosteko aukeri dago aurretik, baina, printzipioz, Meridian Games eta Fiardemic argitaletxik elkartu dire, alako edizio berezi bet argitaratzeko. Unholy Edition deitzen da, eta, hainbat berezitasun dekoz barruen. Jokuaz batera, arte liburu fisikoa, txartel berezi batzuk, eta soinu banda digitala deskargatzeko kode bat topeko duguz. Orduen, benetan, edizio berezi txukune preste dabe beldurrezko joku honentzat. Eta txalautzekoa, esan da moduen, normalien Euskal Herriko taldiek indie estudio txikitzuk izaten dire, 10 langile baino gitxeokoak. Eta orduen, normalien joku digitalak ikusten dugu zeron eskuetatik, ez? Eta ikustie merkatu fisiko galdu dizela bai, benetan postekoa eta ospatzekoa da. Bai, zan duzun bezala, merkatu fisikoa ateratzeak, o plataforma fisikora ateratzeak, zan nahi du exito bat euki dezula, eta Keplerian zenak aurreko saioan hauen dela bide izan genuen. Zehauk izan genunean, joko teknik izan genunean, bertan Mikel Antero ontzebala, Keplerian zeko arte zuzendaria, gezkiz bana. Artistea nagusi da berez, hori da bere kargua. Eta, zenbaki erakutsi zizkigun deskargenak eta izugarria zian. Hortaz, exitoa izan dute. Eta beira, oso polita ez, ja Euskal joko bat, Euskal Herren indakoa fizikoki egotea, ez dena bate ohikoa. Eta pixa baleuna garai bateko zea hori ez, nostalgia hori fizikoa, gaur egun ere badaude fizikoak, ez dena izan fizikoan hiltzen diena zaharra gaudianek, baina pixat egunero gutxiago dia, beraz, pozgarria, hito bat dala nik uste. Bai, gaur egun merkatu argi eta garbi digitalera mugitu da. Kendute esango neke Switche, beste kontsola da plataforma geizenetan joku digitalak salten dire geizen. Baina, beti ospatzeko, eta nire guzti da, naiz eta dire liburuteki dana, gura hoten digitalen duki. Nesipeinen guzti date, bertsio fisiko politxek edo joku maitatunak erosti, orduen aukera hori eukitzi eskertzekoa da. Bai, editatzen dienean, argitaratzen dienean, bertsio fisikoak, bere mapatxoakin, gidatxoa eta beste olako detaile batzukin, horren aurrean ez dago zer egiterik, eta gainera, hori ez, komentatzen joan alen, zuria alda digitalki, ez, plataforma batean daukasun jokua, ze puntutaraino. Eta, en cambio, fisiko bat ez dutzuek enduk, ez? Kontsolekin askoz evidentiagoa da, zuni badozu kontsola bat erosi, eta gero, norbaiti saldu bigarren eskukoa, askoz errezagoa da fisikoan eukita jokuak, kontua pasatu erosingo dozu, ez? Askoz errezagoa da, euki jokuak, balio dutzela antzera, normalian, igual pixka garestitxoago ez dakit. Baina dauzkazu fisikoan, eta dana saldu zenke, eta beste balore bat dauka, ez? Bai. Gara aldatxu Ubisoft etorri, The Crew zerbitzarizek itxali, fisikoan egin. Bai. Bueno, eta gero horregaitik, sartu dute demanda bat, eta igual behartuko dabe funtzionau eraitera bere jokua bentsat gutxienez nolabait individualki jolastu alizateko single player. Horitze da, horren alde nahi badazuen, Stop Killing Games boguni duko zuen bertan, zuen sinaduri emoteko eta alako kasuek ekiditen saiatzeko edo bentset eso zerraitzeko. Herrialde bat falta da, hor, aipatzean azkar, Europar Komisiora eramateko zea hori, irakizun hori, 7 herrialdeetan langaba bete behar da fermena, 6 lortuta dago, eta 7garrena falta da. Zentzu dira, Eriz, jakin baleike, kuriosidades? Uste ziala Norvegia edo Suedia, biagoetako bat, Alemania, Polonia, Finlandia ere izan laizke, gehi bat Europa iparraldeko herrialdea zian. Frantzien estri heldu, justo Ubisoften jaiet sorterriz izen da. Baina, ikusten da. Pagina bertan ipintzen du, jute mazea ikusten duzu non daun beteta. Eta lander azkerak etxeko albizte bat. Hori da.
Horize, egon gara hemen berbetan Euskal Bideojokuri buruz eta Euskaratutako bideojokuri buruz, baina honedanak probetako aukerie euko dozue aste honetan. Durangoko azokan egongo gara beste behin, gehimerantzatik, abenduaren 5 urreratuko gara bertan rolariak elkarteko kidikaz batera, hemen baiko guz bate batzuk hibrida dizenak, gehimerantzean da rolarek endabizenak, baina, bueno, batiko moduen kabia txokoan batuko gara, hor Durangoko landako gune erdizen egoten da aretotxu horretan. Eta egun osoan, bideojokuetan probat ibiltzeko aukeri egongo da. Euskarazko bideojokuek esainiko dugu, gure gemergelan, barrizek, sarrak, retroak, modernoak, errealitate virtualekoak, kontsolakoak, ordenagailukoak, apurretan eta ekingo dugu, probetako eta, bueno, euskaraz jolastu lehikela ezagutzera amoteko eta aldarrikatzeko mezu hori zabaltzeko asmoagaz. Goizien, izen emate bidez funtzioniko dugu, ikasle goizan egongo garelako, bertako ikastetxetatik doazen umiekaz eta nerabikaz batera ebilko gara. Baina arratsaldien, abenduak 5 arratsalde horretan, sarrerie irekiz izango da, orduen, tori gure bada zuen eta, bueno, gehimenontzako kideek ezagutu edo euskaratuz dauzen bideojoku honetan jokatu, aukera apartadeko zu horretarako, osake anime eta bertan ikusko gara. Hori da. Gurekin argazki bat. Eta aurten seguro ondo joango dela. Eta gurekin argazki bat ateratzen nahi bazut ere. Lander Dani bintzat irratzaiotik representazioan egongo gara. Eta kamiseta pare bat sinatu, da bakizu ez da. Bai. Horiz esango nekenik ja horregaz gaurkoz bukatzeko moduen gabizela, eta ia esan urtean dan ostegun honetako kontue. Lander, ez dakit oso memoria txarra eukat. Hau da aurtengo azkengo irratzaioa, ez ez ezagun nuke, beste bat geratzen zaigula, 2008 ez? Bai, beste bat bai geratzeko, bai. Bai. Vale. Bueno. Egongo dira albiste gehiago urti bukatu horreti, bai. Segur. Ono. Gainera, ostegun honetan irtetzen diena bai ikusi biako diesen moduz, ez? Zein atera? Jokuak esan dugunak. Osea, estira honetan markatu. Astelenerako ja jakingo dugu. Claro. Bai, ikusiko dugu asteukara ona izan da, no? A ver. Oso ondo, Bai. besteri barik, aste ona pasau, eta ondo ibili. Hori da. Eta zatoztena, Durango Durango nahi asko. Hori da. Agur.